Gizarte anitza da gurea, irekia, bere balioez eta iragana zarro dagoena. Etorkizunari ilusioz begiratzen diona. Etorkizun horrek hezkuntzan du bermerik handiena. Kalitatezko hezkuntza, guztiontzat. Gehien behar duten ikaslei laguntza ematen dakiena. Guztioi konpromisoa eskatzen digu erronka kolektibo honek, baina batez ere, asko ematen digu. Estea, izan nahi dugun gizartea eraikitzea da. Hezkuntzak ez du inoiz bereizten. Hezkuntzak batu egiten du. Zuretzako eta niretzako. Aukeraz gainezka datorren etorkizun baten alde. Hitz egin dezagun hezkuntzaz. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.